es el paisaje negro naranja en tu pelo, en tu pelo, en tu... En tu pelo, en tu pelo, en tu pelo, en tu... La Paris, zein izan zen edo gogoan edo entzun duzun azken iraultza ura? Vietnamgo gerrarekin bezalaxe, ikasleak kalera atera dira, egurra galanta jaso dute, baina badirudi amore emateko prest ez direla. Ameriketako estatu batuetan ez dugu ahaztuko Israelen babesle nagusia den horretan. Gertu, Kolonbiatik, bestelako adierazpenak maiatzaren lehenean gainera. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Haze nolako garaiak badirudi, lehenago ez dela alakorik pasa, ala bai, sionismoa, eskuin muturra, ondoko azpian hartzea, eta ez da buliganaren nazioarteko eguna delako hau. Tira, Albert Pla, bat baina gehiago ikuste duen jota dagoela, baina asmatzen du, noiz esaten duen gauza bakoitza. Y esto es un mensaje que no tiene mensaje, solo que ya pasó, que podría pasar, que volverá a pasar, sí, ya. Sálvese quien pueda, sálvese quien pueda, están cayendo bombas en Madrid. Free Palestine!
Ez da ez girorik falta eta istilu galantak erasoak ere jasan dituztelako Palestinarekin elkartasunez eta genozidioa geldiarazteko eskatuz, 100 ikasle atxilotu baitituzte azken orduotan eta poliziak gainera modu bortitzean ekin die euren aurka. Ustez, kontrolatu gabeko taldeak ere izan dira euren aurka jo dutenak eta azken orduotan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, babestera jo duten herritarrak. Beraz, ikusten duzuen, enfrentamendua ez dela ez nola nahikoa Ameriketako Estatu Batuetan. Bien bitartean, Gazan, ene bada, azenolako txikizioa, oraindik ere etenik ez duena, azken datuen arabera, Gazako hiritarren gehiengoa pobrezia muturrekoan bizirik segitzen dutenei buruzari gara. Kolonbiatik, lehen erentzun duzue, Petro jauna. No puede volver, no pueden llegar las épocas del genocidio, del exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, ante nuestra pasividad. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Acompañen, luchen. Colombia será de la paz. Colombia será de la justicia. Colombia será del pueblo trabajador. Colombia será una potencia mundial de la vida. Batek esango du, akaso Kolonbiarekin maitemindu ote garen, gauza da sare sozialetan zer esan handia eman duela, eta ez bakarrik Telesur, Amerika Latinako telebista kate nagusian, baita Al Jazeeran eta sare sozialetan ere. Honi buruz galdetuko dugu noski baietz Zurine Rodríguez hor bestan da dugulako zintzo. Eskerrik asko beste bain ere geuren izateagatik Zurine. Kolonbiara goaz, besteak beste maiatzaren leheneko aldarrikapen garrantzitsuak izatearekin batera, eskuinaren oldarraldiaren, Palestinaren genozidioaren aurkako tira, azenolako adierazpen historikoak egin dituen presidenteak. Bai, justuki, nik uste bi gauza importante pasatu zirela atzo Kolonbian, batetik Kolonbiako presidente bat lidergoa eramantzun maiatzak bateko manifestazioan, eta hori zeresana izan nahi du, patronalarekin baino langileekin agertu zen Petro, eta nik uste hori oso importantea da, zenbakigu, Kolonbia historikoki azken boladan, neoliberalak izan diren presidenteak izan dituela, beraz, aldaketa bat bai esaguratzua da, ez? Baina, gainera, Petroren adierazpenak oso esaguratzuak izan ziren Palestinarekiko, argi eta garbi etzantzun, Kolonbiak eten egingo zituela, bere harremana Israelekin, justuki eta lara etzantzun, Israelek estatu genozida bat dalako, ez? Ez da lehenengo aldi horrelako gauzak esaten dituena Petrok, baina ni bai uste dut, justu maiatzak batean esatea baduela bere simbolismoa, eta gainera, beste herrialdei mezu bat bidaltzen die, eta da, posiblea da, Israelekin harremanak etetea, Kolonbiak egin du, eta jarrera aktibo bat eduki behar da elkartasun horretan, bakea, eta beak ala esan zuen, bakea ez da zaten, bakea egiten da, eta nik uste argi eta bargi Petrok ala ikusi zuen gaina, oso ondo dakite Kolonbian justuki, zer da indarkeria, zer da genozidio bat, bere momentuan, Union Patriotikaren kontrako izugarrizko anikilazio prozesu bat bizizan zute, beraz oso ongi dakite zer dan praktika horiek, ez? Maiatzaren lehena Kolonbian, Ameriketan, mundu osoan zehar milaka lagunek kalera ateratzeko autua egin dute, eskubide sozialak, langileen eskubideak, soldaten igoera, jardunaren murrizketa, Euskal Herriak hor aniztasuna badu, ohiko moduan, bidasoaren alde batean zein bestean, akaso, ez dakit, 25, 30 hortxe kokatuko nuke, kolpez-kolpetik, baina maiatzaren lehenari begira jarrita. Ego Euskal Herriari dagokionean behintzat, sindikatuak bereizita. Ipar Euskal Herrian batera ikusi ditugu, ohitura badelako. Bereizita, bi sindikatu nagusiak direnak behintzat, hasteko eta behinela eta lab. Nola ikusi dituzu? Bueno, tamalez, esperagarria zan batasun hori ez egotea, ez delako bakarrikan maiatzak bateko kontu bat, baizik eta estrategia kontu bat, ez? Baiela eta bailak, nik uste oso
harreman momentu honetan tentzionatuta dutela, eta maiatzak batean ikusi da tentzio hori. Naiz eta gauza askotan aldarrikapen nahiko antxerakoak izan arren, ez? Estrategia eta taktika desberdina dute, eta hori kalean ikusi da, ez? Pena da, baina errealidadea da, ez? Hori bai, nik uste dut, eta niri bai gustatuko litzaidake, ez? Azpimarratzea oroar sindikatu gehienak transizio ekologikoan jarri zutela ere begira da, eta biziki importantea iruditzen zait hau, perspektiba laboral batetik ulertzea transizio ekologikoa eta aldaketa klimatikoa ulertzea lan baldintzen ari da, ez? Zer esana eman dezakez, justuki ez, fabrikak itxi beharko direla, prozesu industriala aldatu behar dalako, eta hainbat gauza egin behar direlako. Beraz, modu sindikal batean horri heltzea, iruditzen zait oso desafio handikoa, ez? Egia da, batasun falta gontzala, baina esango nuke oroar jendea kalera atera zala, maiatzak bat, naiz eta eguraldi oso txarra izan, ez? Beraz, bada mobilizatzeko eta aldarrikatzeko egun bat. Alako egunetan edo nolaren txaskarriloen, esamesen, alako gauzatxoei ere erreparatzeko tarteari izaten da. Rekurso iruditan ikusi dugu, sindikatu guztiekoiko eran euren konbokatoriak egin dituzela, mugimendu sozialista delakoak ere hitzordua Bilbon, eta arrakastaz gainera, deigarri egin zego edo nolare, Davidek zenolako tartea eman dioten. Kritikarik ere, betiko moduan irakurri izan dugu, ikurriña gutxi ikusi direla, maiatzaren lehen honetan. Ez dugu tarte askori guztiari emateko, baina aipatu duzulako, isa plataforma sozialan aipamena egin diozulako El Correo Español, eski asko gustatzen zait hau esatea. El Correo Españolek egin dion aipamena, ez dakite, Euskal Herria Bildu mekarri beharra zeukaten. Gatazka hori, hilezazu aita, edo ama, edo sabaizeuak, azaldu iguzu. Aipamena zergatik egin diozu, Zurine? Bai, errealidade bada, atxo, mobilizazio masibo bat egin zutela, eta hori errealidade bada, eta hori badauka, ez dakit, divulgazio informatikoko... Albiste dela, zalantzari gabe, bai. Albiste da, inongo zalantzara gabe. Gero, albiste horien nola kontatzen den, da beste gauza bat, eta ni justo horri egin diote referentzia, ez? Ez da, EH Bilduren estizio bat, ez? Estizio bat izateko, eta nik uste dut hori rigorrekin jolastu behar degula kazetariok, estizio bat izateko haustura bat egon behar da, eta ez da egon, ez? Bada beste subjektu kolektibo bat, eta hori errealidade bada, eta subjektu kolektibo hori kalera atera zen, eta jendea bilduzun, eta hori errealidade bada, eta hori kontatu behar da, baina ez da haustura baten ondorioko sortutako subjektua, ez? Eta orduan nik titular horretan, intentzionalidade puntu bat ikusten nuen, eta azken boladan asko hitz egiten ari gara, fake newsen inguruan, eta komunikabideak nola errealidadea bera kondizionatzen eta enfokatzen dugun, eta nire ditzitzen editorialismo handiko titularra zala hori. Honekin ez dut esan nahi, manifestazioa ez dela kubritu behar, errealidade bat da, eta berri bat da, baina, EH Bilduren estizio bat ofizialki ez da. Laxe, anekdota horri ere tarte egin genuen sare sozialetako gauzatxoak ekartzeare gure misioare bat. Eta tira, hitza zurea da Zurine. Baten batek egurra eman zion hasieran eta geroz eta gehiago ari da jasotzen orain. Ikutu edo usain elektorala ez ote duen bere gutunen kapitulu hauen kontuak, hasieran jota bazegoela irudikatu, sare sozialetan audioren bat ere ibili da bolo-bolo, ia bihotzekoa jota izandako adineko emakumeren bat edo beste pentsatuz Moncloan zirela falangistak, gauerdirako, zertan dabil Sánchez? Nik uste Sánchez kanpaina egiten dabilela, bere estrategia horren baitan, pasagara kulebroi bat bezalaxe, pasagara izilune horretatik, deklarazio instituzional batera, eta orain berriz bere lidergoa eraiki behar du, eta lidergo horren baitan badago presidentearen lidergoa, baina feriara jun behar da, gertuko presidente hori bezala ikustarazteko, eta egin duna da,
egin behar duna, bere lidergoa indartzeko gero egia da beste eztabaida bat hortxe ere badagoela, eta da zergatik egin du Sánchez egin zuena, baina, bueno, Sánchez nik uste dut horrelako pildorak emango digula, Zebillara jungo da, Katalunian ikusiko dugu baita, seguramente Europako hainbat lekuetara jungo da, eta jungo gara ikusten, bere Ave Fénix bezalako emergentzia, deskantzatu du, beraz, badauka orain karretea ibiltzeko leku batetik bestera. Hala ere, neurririk oraindikan ez digu, bera oso keskatuta zegoen, Lauferren inguruan eta bere egoeraren inguruan, eta keskatzekoa da, baina neurriak behintzat oraindikan zerk egingo duen ez dakigu. Bueno, ikusi dugu Podemos animatu dela, eta auzitara eraman duela Oke Diario esate baterako, Madrilen ustez jardunaldi jasangarri batzuk antolatzeatik jasotako diruagatik. Ez da diru kopuru handia, baina kaso adibide interesgarri bat. Jauzi egiten ari gara, batetik bestera, baina ingurumari honetan, honezkero apirilaren 21 pixkat diluituta daukagu, ez da, Zurine, non geratzen da, Andueza jaunaren lehendakari ordetza hori datorrena, ez datorrena, Urkullu honezkero aztua dugu, ala ez, Pradales, honezkero estenan sartzekotan, nola dauzkagu kontuak aintzat hartuta estatuko aktualitateak uholdea ekarri duela, zentzu zabalenean? Bai, tamalez, politika oso askardoa, eta behin Euskal Herriko EAko hauteskundeak pasata ja jarri gara, Sánchezen afera, baina bitartean hemen gauza gertatu indira, Pradales eta Andueza jadanik bildu dira, eta niri soguratua iruditzen zait, normalean, politikan egiten dana da, boto gehienak ateratzen duen horrekin, egiten du beste alderdiekin rondatxo bat, eta alderdi horrekin egiten den rondatxoan normalean izaten da, handienetik txikienera. Beraz, pentsa genezake lehenengo bilera hori EH Bildurekin egin beharko zula, eta ez du egin, de facto Anduezarekin egin du, jadanik jakin badakitelako pakto hori benetan indartzua dela, eta orain egiten ari direna, ez dakigu oso ondo, baina, bueno, bilera horretan karteren banaketa, edo behintzat karteren negoziazio hori abian dago. Hurrengo astetan, seguramente jakingo dugu, ze karterak eramango dituen EAJak eta ze karterak eramango dituen PSek, eta ikusita emaitzak, batetik EAJaren ahulezia, baina bestetik PSren indarkeria, seguramente ikusiko duguna da, Anduezanen papera, biziki importantea izango dela urrengo gobernutan, eta zailburutzak begirata, PSek zailburu galanta eukiko ditu. Baina egia da oso gutxi jakiten ari garela komunikatiboki edo publikoki honen inguruan. Porra, ausartzen zara, hezkuntza, osakidetza? Niri ez gustatzen ausartzea, ausartzen naizen bakoitzan galtzen dut. Eta ausartzen ez naizen bakoitzan irabazten dut. Baina ni bai uste dut berdintasuna PSOEk eramango dula, hortxe egongo dela, eta osasuna, ez dakit EAJak emango dion edo ez, baina behintzat PSek eskatuko du. Aizu, bukera zer deritzu, Albert Pla, honek beti asmatzen du, bete-betean, hasiera batean txunditu ere egin gara, Madril bombapean, baina mezua badatorrela, ez duela mezu zehatzi baizik, eta honezkero gertatu dela aurretik, tira, hitz jokoa, baina nahi duenak errez harrapatu dezakena, ezta? Bai, eta saldi oso klabe bat, Sálvese quien pueda, esaten du bera beztian, eta nik uste, Madrilen egoera alaxe dala, gizarte, leheno ikusten genuen Petro alde batetik, komunidade eta gizarteari eta kolektibadeari egiten erreferentzia eta bitartean edo bestaldean badaukagu Ayuso eta Madrid hori, individuala dana, kapitalista dana, badago erresistentzia, nola baina, nik uste Arbel Prat oso ondo, eta humorez jolasten duela, baina beldurgarria den gizarte bat ikustarazten duela. Laxe, Albert Pla handiarekin gaurkoz agur Zurine, laster batean hementxe platoan zaitzegu gainera, aste honetan, zenbat kontu eta zenbat gai aztertzeko eta horri buruz aritzeko, mila esker gabon pasa. Zuei. Y esto es un mensaje que no tiene mensaje, solo que ya pasó, que podría pasar, que volverá a pasar, sí, ya. Sálvese quien pueda, sálvese quien pueda. Están cayendo bombas en Madrid.
pertsona dugu, bai. Eta, bueno, alkarrik ikusiko dugula, abenduaren 20an eta 21an beharrezkoa bada. Bai, Bilbon, sarri kantetan, eta, hoxe, izo daitezela fatxa horiek. Segi holan, aurrera! Hori da gure itziar, ez dago txalo bero bat, meseden, ez da... Neba da, nola dagoen Euskal Irrati Telebista Kate Publikoko 11. Tira, bai, izorra daitezela fatxa horiek, Itziar Ituño ikusten duzue, Super Itziar Ituño, Fermin Muguruza, izan ere ez da ez gutxiagorako izan, abenduaren 20-21eko sarreren festa hori, baina kontzertuan izango da, baina batez ere zentsuraren aurkako mezua. Horretarako egin baitu deia besteak beste musikari iruindarrak, eta ez da hori bakarrik izan ere memoria historikoa pixka bat egin da, gogoan duzue, Galindo, nork ez? Ni konturatu nintzen, esaten du, hau da, jasarpen baten historia, ez? Kortaturekin berehala, baina Madrilen bertan bere utzizkiaten zenbait kontzertu, negu horreakekin Galindoren hausi madarikatu horrekin. Galindorena gogoratzen duzu? Ia, 10 urte zegoen ginela. Galindorena... Gogoratu, nola aztu hori? Hori esan behar nizun. Nola azten duzun hori? 1983an izan zen. Gure mundua arriskuan dago. Gaiak lurraren espirituak ezin du gehiago jasan gure planetan gertatzen ari den hondamendia. Eta hondamendia galanta, klimatologikoa eta baita ekonomikoa ere. Badakizue, gerrateak, tira, guztia monetizatu daiteke, kontabilizatu daiteke, guztion poltsikotik zenbat diru joango ote da. Tira, klima aldatzen ari da, planeta txikitzen ari gara, eta klima aldaketa eta eguratxaren gora berekin, badakizue, euriteak, goldeak, txikizioak bilioi bat gastatu omen du Europar Batasunak kalte horiei aurre egiteko. Bilioi bat kalkulatzen hasita nien ez ausartzen. Argi daguna da, berotzearena gelditu barra dagoela, ez dakit, bestela hemen ez dago modurik bizitzeko, ez da gauza berri ez da. Edo bai, eta horretarako neurriak hartzen hasi beharko genuke, hasteko eta behin gainezka eduki dezakegun armairu hori, erosketa basatiak, neurri gabekoak, prest gaude horretarako, urratsa emateko behintzat ez dakit, bidea ikusteko gai gara, zen kalera. Euskal moda sustatu asmoz modaren astea egiten ari dira Donostian, gu moda jasangarrian zentratuko gara, jendeak erosten aldu bigarren eskuko arropa eta erosterakoan fijatzen alda materialetan, ikusi herritarrek esan digutena. Nik ez, ni lehenengo eskukoa, eta normalen internetetik. Eta arropa asko erosten, oza, daukat justo hilo necesario. Tarteka bai, noizbeika erosten dut bigarren eskuko arropa, baina, bueno, errexena, mundu hontan eta hiri hontan, errexena, dendaz denda, lehendabiziko eskuko arropa errexagoa da erostea. Modagarekin datorkielako, fin ez dakit nola esan, baina... Nien egia esan da lehenengo eskuko erosten dut, baina, bueno, ez dut asko erosten, eta orduan utia honitzen maten diot. Markan ere bai, gezuratu bat esaten markan egia esan. Esan da ez gehiagi, baina, bueno, zehatzen naiz kalitatea honeko arropa erosten, eta ez oso garesti izatea. Nungoa den, Espainiako arropa badan, eta kotoia edo material naturalagoak badira, kontutan hartzen dut. Nahiago dut pixka gehiago pagatzea, nahiago dut kalitatea, beste gauzen gainean egon eta luzeako, nahiago dut hori apurtu arte erabiltzea, Depende, igual eskiatzeko edo mendira joteko, ternua edo olako marka, Batzuton ternua bezalako marka, hola. Batzuek, mendiko arropak, ternua, honik zerdaki, saiatzen. Gertuko dena, ez elikaduretan, arropan, gertuko produktuak badira, gehiago beto. Ui, ja liatu detetzan hau, kauen la letxe? Ni liatu dut. Hau da ni nabi? Bai, gero kendu ingo diogu, Orea. Orea, mendik aurrera. Mi padre me ha dicho que antes eras del pueblo, pero que te fuiste hace tiempo. ¿Por qué te fuiste?
¿Estás bien seguro? Cosas de mujeres. ¿Cuándo se brinda en este pueblo? Ha pasado media vida ya. Déjalo estar. Irudikatu gaituzue emakumeak mendeku bila, mendeku gose. Gosea kaso gehiegi izaten da, baina gauzak ere egikaritzea izaten da kaso honetan zinema arloko helburutako bat, eta halaxe Patrizia López Arnaiz Arabarra protagonista duela argi Mundaka aldeko grabaketak eta mezua benetan interesgarria. Andreak hartu du istorio hori, baino berak mendekua nahi zuen. Hor, zegoen, maitasuna irabazten zuen, ez dakit, zegoen barkamena edo. Eta Andreak nahi zuena zen mendekua. Maskulinoaren idei hori resignifikatu du. Eta emakumeak hartu du, eta emakumeak bebai mendekua bilatu aldezake. Osea, egiten duena da pertsonai femenino hau, minari boterea eman, empoderatu. Eta mendekua jarri bai bere posibilitateen artean. Ba, ikusten duzue, pelikula iluna, erreala, eta akziotik gutxi ez duena, zinema aretoetan honezkero baduzue, esan da bezala, Nina. Bai. ¿Por qué estás aquí? Ni errudun sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere. Hainbeste eraso zentzu gabe pairatuz, lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala. Zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen ohe alboan. Europan barrena ibilita, asteburu honetan Tolosan bonberenean izango dituzue Biba Belgrado taldekoak, Laukote Kordobarrak gainera kantutegi zerutiarra lan berria dakar eskuartean, eta ziur ugari izango direla bertara gerturatutakoak. Orain arte hainbat geldialdi egin dituzte, eta jira horretan gainera Euskal Herrian izango dute geltoki gehiago, baina tarte bat izango da horretarako. Argiz, azaro aldera izango dira, bai Donostian eta Bilbo aldean, esandakoa. Asteburu honetan Gipuzkoa aldean, sortzaile hauek gainera Andaluzia aldeko doinu hauek dakartzate ikusten duzue musika garaikidea, eta besteak beste, Sara Zozaia edota Gorka Urbizu bezalako musikari handien kolaborazioak izan dituztenak. Besterik ez, bagoaz musika aktualitateren aipamentxo hau egin da, bagoaz, baina argiz, asteburua gainean dugu, eta noski, zuekin asteburuko kolpez kolpe lantalde osoarekin makina betean. Mila esker beste behin ere hemen izateagatik, muxo handi bat, merezi duzue, berarte.
Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Errudun sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere. Hainbeste eraso zentzu gabe pairatuz, lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala. Zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen ohe alboan. Eta 2023ko ikasturtean 218 jazarpen kasua atzeman zituzten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskoletan aurreko urtean baino 71 gehiago. Eskola jazarpenaren aurkako nazioarteko eguna baliatu du Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak datuok argitaratzeko. Atzemandako kasuek ez ezik aztertutakoek ere gora egin dute. Hezkuntza Sailaren ikuskaritzak 1553 kasu aztertu zituen iaz, eskola jazarpena egon ote zen argitzeko. 2021-2022ko ikasturtean berriz 1098 kasu aztertu zituzten eta 157 atzeman. Hortaz, 140 hasi dira Jaurlaritzara aztertzeko heldu diren eskola jazarpen kasuak. Joan den apirilaren 26an, kezuri batek aztoratu zituen Bilboko Zorrotza, Basurtu eta Saninazio auzoetako bizilagunak. Auzokide askok telefonoz deitu zieten larrialdi zerbitzuei eta handik gutxira ertzainak, udaltzainak eta suhiltzaileak bertaratu ziren. Bi anbulantzia ere bidali zituztenara bizilagunek adierazi dutenez. Eusko Jaurlaritzaren arabera azidoaren eta uraren arteko erreakzio batek sortu zuen kelainoa eta berez disolbatu zen airean. Baina auzokideak ez daude hain lasai eta gaur iluntzean manifestazioa egingo dute Zorrotzan, Sader Profesa kanpora plataformak deituta auzoetan aire garbia eskatzeko. Kaixo guztioi, EH Bilduk Arrasateko Amaia Antzokian elkartu du gaur bere arratsaldean bere batzar nagusia. Apirilaren 21ean egin ziren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen balorazioa eta testuinguru politikoaren irakurketa egin dute. Bilkideek batzarra abiatu horretik, Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak adierazpenak egin ditu hedabideen aurrean. Uste dugu momentu honetan 3 probintzietan hauteskundeak pasa ondoren eta kanpaina pasa ondoren gobernu bat osatzen ari direla elkar fidatzen ez ziren horiek hauteskunde kanpaina horretan, eta guk uste dugu gobernu horrek kontuan hartu behar duela gauza bat. Parlamentu horretan 54 abertzale gaude, eta parlamentu horretan 40 ezkertiar gaude. Eta beraz, uste dugu gobernu programa horrek ezin dituela hipotekatu gehiengo horiek. Horri lortzen balin badiogu, demokratizazio garai batetarako ateak irekitzen balin badira, uste dugu euskaldunak badaukagula parada gure artean ados jartzeko eta Madrilekin Euskal Herriarentzat, kasu honetan 3 probintzientzat eta Nafarroa garaientzat
beste estatus nazional bat aldarrikatzeko. Paula Auster zondu da 77 urterekin New Yorkeko trilogiaren eta Leviathan eleberriaren idazleak duela urtebete jakinarazi zuen biriketako minbizia zuela eta haren ondorioz hilda bat. Gabon eta ongi etorri, ostegun honetan ospatzen da eskola jazarpenaren aurkako nazioarteko eguna. Ia 3 haurretatik batek eskola jazarpena edo bestelako indarkeria jasan duela ohartarazi du inkesta batekin. Hezkuntzan segiz, ekainaren 2 Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da Ordizian, Udane Arbeo. Ekainaren 2 Ordizian Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da, 31. edizioa izango da eta gaur abestia eta bideoklipa aurkeztu dituzte eta hemengo haurtxek ere dantzatzeko aukera izan dute, EIGeko koordinatzailearekin Lourdes Imazarekin izan gara. Bai, Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua da Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela gure hezkuntza sistemaren ardatza. Eta bai, hemen Ordizian ospatuko dugu Euskal Eskola Publikoaren 31. jaia, ekainaren 2. Eta, aurtengo leloa da publikoa aido, publikoa ari du, hori da pixka bat aldarrikatu nahi duguna, publikoa ari duela, Eta 3 ardatzen baitan ari gara jaia antolatzen, publikotasuna, euskara eta aniztasuna eta kohesioa. Orduan, 3 ardatz horietan oinarrituta ari gara jarduera guztiak antolatzen, eta 3 ardatz horietan ere oinarritzen da, orain aurkeztu berri dugun bideoklipa. Lan handia izan da, hemen bertako guraso elkartea asko inplikatu da, kristo lan egin dute, aukera desberdinak ikusi ziren eta azkenean Baion Maiak egin du letra, abestia hitzak berak egin ditu,
publikoa aido horren metafora meteorologiko hori hartuta, horretan oinarritu da letra egiteko, eta gero eskolako gurasoak diren kaukurikurakoak egin dute musika, ez? Prozesu oso luzea izan da, eta baina, uste dugu emaitzak merezi izan duela, ez? Eta gainera ikusita, ze gustora ikusi duten aurrek, gustora bai. Jaia hemen Ordizian ospatuko da, jaiaren gune bat hauxe izango da, Herriko Plaza, bai? Hau jaiaren gune garrantzitsu bat izango da, gune zentrala. Gero batez ere Barrena Parke inguruan ere ibiliko gara, eta hemen frontoia eta Barandearean parkea, hemen inguruko parkeak, ez? Hor izango da jaia, beti bezala adin guztietarako jarduerak antolatuko ditugu, txikitxonetan dedikazio eta helduetara iritsi arte, ez? Goizuko 11etan hasiko gara, eta arratsaldeko gaber arte, hemen izango da jarduerak, eta aurreko gunean ere bai, ez? Larunbaten ere izango da zer izanik, ze gurean ja jendea ohitu da pixka bat aurreko gauetik etortzen, ez? Karamenetan eta bar, orduan aurreko gunean ere izango dira jarduerak. Hori aurkeztuko dugu hemendik pare bat azera edola, baina momentu honetan ari gara programa izten, bai. Zabalik dago lasterketa askatasunera, independentziaren aldeko lasterketa herrikoian izen emateko epea. Ez galdu. Maiatzaren 18ko lasterketa ez da edozein lasterketa. Independentziaren aldeko lasterketa bat da. Herritik egina herriarentzat. Bestelako aisialdi erabatzuk posibleak direlako, eta hiriburuko kaleak gureak ere badirelako. Hartu dezagun Bilbo independentziaren alde. Zabaldu lau haizetara, badator, eman izena, laur.eus, lasterka 24 atarian. Arratsaldean, Izarkom eskolaz jakiteko gurean izan dugu Urtzi ikusi elkarrizketa. Gure egunerokotasunaren parte dira komunikazio gailuak, sistemak eta baita plataformak. Denok dugu harreman oso estua horiekin, eta hala eta guztiz ere ez gara tresna horien erabilerak dituen ondorioetan hausnartzen jartzen. Horretarako sortu da Izarkom Eskola, Izarkom Euskal Herriko Telekomunikazio Operadore Kooperatiboak sortua, gaia hitz egiteko gurean dugu Urtzi Ugalde Izarkom Kooperatibako kidea. Ongi etorri Urtzi. Eskerrik asko. Hasteko lehenik eta behin, zer da Izarkom, konta eguzu? Bai, Izarkom azken finean da, orain dela 6 urte sortu zen irabazi asmori gabeko kooperatiba bat. Azken finean da erramienta bat gizartea bera, ekonomia bera eta telekomunikazioaren sektorea bera eraldatzeko, ez? Igual energia arloan edo elikadura arloan ezaguna dira edo sektoreak eurak gehiago hitz egiten da eurei buruz, baina telekomunikazioa geratzen zaigu pizkat aparte, ez? Eta orduan, azken finean orain dela 6 urte, hainbat lagune sortutako kooperatiba hau, pizka bat gure tresna guzti horiek, ez? Eta bai interneteko konexioa eskubide bezala hartua eta baita ere mugikorren erabilera eta bar, nola nahi ditugun zerbitzu horiek eskuragarri jarri gizartean, ze modutan, ze baldintzatan, hori hausnartzeko, hori eztabaidatzeko eta hori bera antolatzeko, gure buruak antolatzeko modu bat bezala sortu zen kooperatiba.
agian alternatiba bat bezala, ez? Agian gaur egun enpresa pribatuak dira nagusi telekomunikazio arloan, horri tiraka sortu zen kooperatiba hau. Bai. Sektore askotan bezala, privatizazioak sekulako ondorio latzak eragin ditu, haude laupabos multinazional merkatu osoa jaten dutenak, eta gurean ere Euskal Herrian, zegoen telekomunikazio egitura publiko urria galdu egin dugu urten poderioz, ez? Orduan, hortik sortu ginen pixka bat, hainbat sare, hainbat kooperatiba, Izarkom igual ezagunenetarikoa bada, eta guztion artean saiatzen gara pixka bat, alternatibak osatzen hauen aurrean, ez? Esan duzun bezala, denbora asko eta asko egiten ditugu gure dispositiboekin, 5 ordu gutxi gora bera, mugikorra, ordenagailuan, tabletetan eta bar, eta ez gara ohitzen, edo ez gara hartzen zelako ondorioa dituen horrek, ez? Eta nori ematen diogun, nori egiten diogun mesede. Orduan, pixka buelta emateko horreri. Hori da, zuk esan bezala, gutxi gora bera, 5 ordu pasatzen ditugu mugikorrari begira, telebistari begira, komunikazio arloko sistema edo tresnei begira, eta ezer gutxi dakigu, ez, horren inguruan. Bai. Eta pixka bat, Izarkome orain dela 6 urtetik ona, hainbat proiektutan ibili da, proiektu horietako bat, Bilboko nodoa irekitzea izan da, Irunen jaioa da, baina Bilboko nodoa izan da 2. egoitza, jaio zala azaroan, eta hor bertan espazio bat sortu dugu, hain zuzen ere, telekomunikazioa eta digitalizazioen inguruko gaiak jorratzeko edo hurbiltzeko jendartera. Behin Izarkom eta baita eskolaren nondik norako zertzela batzuk eman da, konta iguzu, telekomunikazioarena ez da sektore neutral bat, ez da? Lehen aipatu dugu privatizazioa, baina orokorrean hala ere ez da neutrala. Hori da, azken finean, sektore guztiak bezala, esango nuke, kapitalismoaren barruan, egiten dugun aktibitate ekonomiko hori, egiten dugun erabilpen hori gailuen ganako baditu ondorioak, eta hasi eta nori ematen diogun dirua, baina jarraitu eta gure datuekin zer egiten duten, nola antolatzen diren enpresa horiek, menpekotasuna dugun enpresa horiek, eta zenolako engantzea daukagun baita ere, telekomunikazioetako tresna horiekin, ez? Orduan, bada momentua pixka bat gelditzeko, ohartzeko zer egin nahi dugun gure mugikorrekin, gure internet konexioarekin, eta autoantolatzeko gure buruak, ez? Horrela pixka bat, erraminta ezberdinak, alternatiba ezberdinak baliatu, eta Izarkom da horietako beste bat. Eskolari begira, esan genezake telekomunikaziorako sistema edo gailu hauek ez direla onak edo ez txarrak, ez da? Tresna batzuk direla eta hori agian eskolaren bitartez erakutsi nahi duzu, ez? Baditu gauza positiboak dituzte, bai mugikorrek, bai gailuek informazioa jaso dezakegu adibidez, baina baita txarrak ere eta horiek asko ezagutzen ditugu, datuak lapurtzearena adibidez, bai onerako, bai txarrerako erabil daitezkela. Bai, adibidez, gaur egun ja gaztetxoek 10-12 urterekin ia gehiengoak badu mugikor bat, ez? Eta hain abiadura bizian pasa zaigu dena, ez garela hartu puntu horretan arte nola iritsi garen. Eta hori horrela izan behar den, ez da ere, ez? Orduan, eskolaren bitartez, sentsibilizazio pixka bat ere egin nahi dugu hainbat tematiketan, ez? Hasi, neraben lehen mugikorra noiz nola eta zein baldintzatan egin beharko litzateken, adimen artifiziala, pribatutasuna, arrakala digitala, Fedibertsoa, software librea, bolo-bolo dauden gai batzuk dira, eta guk modu doan batean eskaini nahi dioguna, bai bazkideei eta bai bazkidez diren pertsonei.
Esan bezala, doain dira saio hauek, aurrekoa duela astebete egin zenuten, Abraska taldeko Mikel Gartzia, ongietorri Euskal Fedi Bertsora izeneko hitzaldiarekin. Nolako feedbacka izan duzu oraingoz? Bueno, saio hori berezia da, Fedi Bertsoa ez da gai bat oso ezaguna, edo sare sozial digital alternatiboak nolabait esateko, baina ezagutarazi behar ditugu, software librea bezala edo hainbat erraminta bezala, daukagu Sarkomdeko ardura hori baita ere, tresna horiek ezagutarazteko. Eta, Mikelekin plazer bat izan zen, egia esan oso mamitsua izan zen gaia, igual ez da tiroi gehien daukan gai bat, baina uste dugu beharrezkoa dela, hortarako oreka horretan ibiltzen da eskola baita ere, Eta, gu saio guztietan egiten duguna da, modu presentzialean jarraitu ahal izatea, baina baita ere streaming bidez, izen eman eskero. Eta gero handik eta hilabete batetara, publikoan eskaintzen dugu bideo guztiak, eskuragarri daude. Hori da, denontzako eskuragarri daude orduan hausnarketa edo baita tailer hauek. Urrengoa berriz, hilaren 30ean izango da, konta iguzu, zer izango du ardatz urrengo tailerrak? Bai, gure lankidea den Eider Rimasek emango du tailerra, eta arrakala digitalari pixka bat aurre egiteko tailer bat izango da, non mugiko horren oinarrizko erabileran trebatuko garen. Ze, klaro, esaten dugu, abiadura oso handian goaz, eta batzuk igual ari gara Fedi Bertsoari buruz hitz egiten dagoeneko, baina jende bat oraindik piztu eta itzaldi daki egiten bakarrik mugikorra edo ordenagailua, eta ohartu behar gara hori ere realitate bat dela, eta pertsona horientzat ere, baliabideak eskaini behar ditugula, formakuntza eskaini behar dugula, eta holako bi saio ditugu, arrakala digitalari aurre egitekoa, eta espero dugu beste pertsona edo perfil batetara heltzea, igual helduagoa diren pertsonak, edo ezain beste trebatuak, edo menpekotasun gutxi daukaten pertsonak, tresna digitalen ganako, baina baita ere beharrezko gaia. Azkenik, bada telekomunikazioarekiko edo bruja betzarekiko azpimarratuneko zenuken bestelako punturik, aipatu ez dugun punturik? Ez, nik uste dut, Izarkon momentuz 3.400 bat bazkide gaude, egia da, askoz gehiago izan gintezkeela, eta gizarteratu behar dugula, tresna hau, beste energia arloan adibidez Goiener den bezala, telekomunikazio esparruan, telekomunikazio burujabetzaren esparruan lan egiten duena Izarkon dela, eta animatzea jendea behintzat probatzera, ez dagoela permanentziarik, ez dugu bombardeatzen jendea, ez du hitz egingo inoiz robot batekin, beti pertsonak ongo dira atzean, kalitatezko zerbitzua emango dugu, euskaraz emango dugu, eta gainera salneurrietan baita ere oso eskuragarri jartzea nahi ditugu, orduan, animatzea jendea gerturatzera. Kontuen hartuko dugu, eskerrik asko Urtzi, Izarkom eskola orkestearrean. Hasi dira Txantrea auzoko jaiak, jakitoki Txantreako janaritegi komunitarioak eman die hasiera, ikusi. Apirilaren 30ean, ostegunarekin Iruñeko Txantreako auzoko jaiak hasiera eman zioten jakitokik jaurtitako txupinazo batek. Oiden bezala, dantza tradizionalek Txantreako kaleak hartu zituzten. Txantreako plazan txupinazoa arratsaldeko 8etan jaurti zuten arte. Odea da guretzat gaurkoan hemen egotea. Esker mila bihotzez jakitoki osatzen dugunan izenean. Gora Txantreako jaiak! Gora gu eta gutarrak! Aurtengo txupinazoa jakitokik jaurti du. Txantrean egiten duen lana aitortuz. Urtean zehar baliabide ekonomiko murritzak dituzten auzokideak laguntzen dituzte sortu duten janaritegi komunitarioarekin.
Felipe Kastel eta Denis Kauzil jakitokiko bolondresak dira eta haien proiektuaren inguruan hitz egin dute. Felipek aipatu duen moduan, Txantrea auzo langilea eta emigrantena da. Vas a otro país, eres el más pobre de ese país y encima estás en un barrio que eres de una raza diferente, es muy difícil que te relaciones. He estado peleando en 1000 luchas y por unas razones u otras ahora está en casa, queremos llamarles a esta nueva militancia en la que todos aprendemos y vamos a crear un jakitoki fuerte y vamos a hacer otra vez que la Txantlea vaya siendo un maestro en la lucha y en la solidaridad. Jakitokik pobreziarekin laguntzeaz gain, pertsona hauek sentitzen duten bakardadea lantzen du. Azken gai bezala, etxe bizitza izan da. Felipek dioenez, arrazismo asko dago alokairuekin. Auzotarrek gogotsu hasi zituzten jaiak, dantzak, musika, kontzertuak eta DJak egon dira lehenengo bi egunetan. Ostiralean gazteen artean fama duen txoko-txokoarekin irekiko da eguna. Kaldereteak eta kaleetako ohiko bazkariek ere indarra izanen dute. Momentuz, eguraldi on batek lagunduta. Nazioartean, Amerikako Estatu Batuetako unibertsitateetako protestak ditugu albiste, liskarrak areagotu egin dira Palestinaren aldeko ikasle protestetan. Has exploded into the thousands. We are well into the 4 digits here. At least. Successful effort for the most part. There are a large contingent of supporters who want to defend this encampment on the west. Kiroletan, 14. Araba Rugby Cup ospatuko da Gasteizen. Nork hartuko du parte, Mikel Klaber? 6 eta 14 urte bitarteko 1500 gazte elkartuko ditu Araba Rugby Cup topaketaren 14. edizioak. Maiatzaren 11 eta 12 burutuko da Lakua 03 kirol instalazioetan. 27 errugbi eskola elkartuko dira Gasteizen, errespetua, kiroltasuna eta talde lana bezalako baloreak indarrean jarri nahi dituen topaketan. Gasteiz eskolarteko errugbi eskolen topalekua izango da maiatzaren 11 eta 12an Araba Rugby Cuparen 14. edizioarekin. Espainiar estatuko 27 klub elkartuko dira topaketetan, 6 eta 14 urte bitarteko 1500 gazte bilduz. Lakua 03 kirol instalazioetan jokatuko da txapelketa, 8, 10, 12 eta 14 urte zazpikoen kategorietan. Lehia baino, kiroltasuna eta errespetua bezalako balioak zabaltzea da topaketaren helburua. Hay que inculcarles a los chavales desde abajo y padres también nuevos que llegan cómo funciona esto. Que tenemos unos valores que no se pueden dejar de seguir, hay que seguir por esa línea. Pues hay que seguir por la línea del comportamiento. Errugbi partiduekin batera, hainbat jarduera burutuko dira instalazioetan ezarriko den fan zonean. Jolasak, musika, animazioa izango ditugu asteburuan zehar. Topaketa hirian zehar zabaltzeko kale jirea izango dugu ere. Que los equipos se puedan reunir, puedan llegar con sus banderolas, recorran la ciudad, damos visibilidad y tengan, aparte del tiempo que están jugando, un tiempo de ocio donde todos juntos, donde se puedan mezclar, luego puedan jugar aquí unos con otros y todo el mundo lo pase bien. Kirolaz errespetuz gozatzeko aukera izango dugu Gasteizen maiatzaren 11 eta 12an. Gasteizen jarraituko dugu orain, baina kultura arloan Lazarraga Kultur Elkartearekin batuko bait gara orain. Kulturgunearen egoeraz hitz egin digute, Mikel Klaber, konta iguzu? Lazarraga Kultur Elkarteak bere proiektu euskaltzalea arriskuan dagoela salatu du azkeneko asteetan orain dela urte bat, Oizaskun Arrue Kulturgunea izango dena kudeatzeko hitzarmena sinatu zuten Gasteizko udal gobernuarekin. Urtebete beranduagoa aitzitik,
kulturgunea itxita jarraitzen du. Orain gainera udalak emandako diru laguntzaren zati bat itzultzea eskatu dio elkarteari. Elkarteak itzultzeko prest dago, baino ez eskatzen duen bezain beste. Haiekin elkartu gara, beraien egoera zein den ezagutzeko. 2023ko apirilean Izaskun Arrue kulturgunea kudeatzeko hitzarmena sinatu zuten Gasteizko Udalak eta Lazarraga Kultur Elkarteak. Udaberrian irekiko zela iragarri bazen ere, urtebeteko atzerapena pilatu du. Atzerapen horren ondorioz proiektua arriskuan dago orain. Udalak emandako diru laguntzaren zati bat itzultzea eskatzen baitio elkarteari. Lazarraga Kultur Elkartea jakitun da programazio bat ez dela hor egin. Beraz, programazio horri dagokion dirua itzuli behar du. Zuriketan dena jasota dago, egin diren gastu guztiak, zer egin den, zer ez den egin, arrazoitu bezala, 50.000 euro inguru dira, itzuli beharko genituzkenak. Baina, udalak beste interpretazio bat egin du, eta atera zaio 113.000 itzuli behar dugula. Elkartean ez dago dirurik, hitzarmenean jasotakoa beste gauza batzuetan, zati bat behintzat gastatu da. Urte honetan zehar, prestaketan lanak burutu dituzte elkartetik. Komunikazio plana edota programazioa aurreikustea besteak beste. Lan hori guztia dena den ezin izan dute gauzatu. Egoera hau nolabait aurreikusten genuen gerta zitekeela. Hau da, itxita jarraitzen zuen, itxita jarraitzen zuen. Orduan esaten genuen, guri plan operatibo bat egiteko agindu digute. Hori egin dugu, eta plan operatibo horretan jasota dagoena ez gara gauzatzen ari, programaziorik ez dago. Eta hori izan zaie, jakitun ginen. Baina, lasai, ez da hori konponduko da, esan izan digute. Jakitun ziren, eta azken momentuan bota dute ez. Modu nolabait komunikabideen bidez, eta nolabait hainbesteko harremana izan ondoren, modu txarrak gailendu dira azken momentuan. Orain, irtenbideak bilatzen ari dira, baina salatu dutenez, udalak ez da elkartearekin harremanetan jarri. Udalak sortu du arazo bat, bere utzikeria edo nahi dugun bezala definitu. Sortu du arazoa, udalak konpondu behar du. Elkarteak ez du sortu arazo hau, elkarteak egin beharrekoa egin du, eta abisua ere pasatu zaie, gertazitekenaren abisua. Orduan, beraiek eman behar digute irtenbidea. Oraintxe bertan ez dago harremanik. Etorkizuna, oraintxe bertan, iluna, udalarekiko konfiantza, nolabait galdu egin dugula, ezta? Eta orduan horrek zalantza gehiago sortzen dizkizu etorkizunari begira. Irtenbidea badagoela uste du elkarteak, hitzarmenaren gain egin diren interpretazio juridiko ezberdinak gainditzeko aukera ikusten dute. Udalak hitz egiteko jarrera bat berreskuratu behar du, zer orain ez du ezer esaten. Gure aldetik aurre ikusten dugu, hau desagertu daitekela, ez badira gauza zuzentzen, arlo juridikoa lantzen hasi gara. Eta, arlo juridikoan ere ikusten dugu, udalari nolabait bere jarrera aldatzeko aukera bat ere eskaintzea, ez da? Negoziaketarako prest egongo ginatekegu, noski baietz. Baina udalaren partetik, oraintxe bertan, ez dute ezer adierazten. Konponbiderik egon ezean, elkarte euskaltzalearen jarraikortasuna arriskoan egon daiteke. Euskara bizi berritzea helburu duen proiektua kolokan jarriz. Oian ederren, Euskal Herri mailan, Araban, sorkuntza arloan sortzen zen gehiena, euskarazko erreferentzia kultural gehienak ona iristen ziren, ez? Eta bertako sortzaileak ere aukera zuten sortzeko hainbat esparrutan. Orduan hori guztia 2 urte hauetan galdu da, ez dago, eta orduan hor badago behar bat. Desagertze hori ekiditeko, udalarekin negoziatzeko prest daudela azpimarratu dute. Irtenbideak badaudela, ez direla hain zailak aplikatzeko, eta udalari eskatuko nioke hitz egiteko, errespetuz. Zen elkartea beti jarrera eraikitzaile batekin joan da,
Eta horrela jokatu du. Eta orduan hori, nik eskatuko nieke hitz egiteko eta gauza konpontzeko. Ikusentzunezkoetan, ostegunero lez Gaizka Izagirre pantaiak euskarazeko kidea dugu gurean. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko estreinaldi nabarmenak aipatzera. Lehen proposamena Netflixen topatuko dezue, Hildako detektibeak. Neil Gaimanen egokitzapenak gustoko baldin badituzue, ikusi beharrekoa, bi mamunerabek talde bat osatuko dute, medium batekin, naturaz gaindiko bezeroen misterioak argitzeko. Harik eta sorgin boteretsu batek planak zailtzen dizkien arte. Bigarrena, pelikula bat Prime Videon plataforman, Jason Statham aktoreren izena esate hutsarekin badakizu eze ikustera zoazen, ezta? Akzioa, mendekua eta krimena ardatz dituen pelikula bat. Adam Clayren mendeku kanpaina basatiak zabalkunde nazionala hartuko du, Beekeeper izenez ezagutzen den erakunde klandestino boteretsu bateko agente hoia dela agerian geratzen denean. Filminetik aldiz, 3 harribitxi iruditzaizkidan proposamenak, urterik bortitzena pelikula, lehenengoa, Oscar Isaac eta Jessica Chastain aktore ezagunak dituena, New Yorken, 1981 urtean girotua, zinema beltza neonuar generoa maite badituzu, ez galdu harribitxia iruditzaidan pelikula hau, burutsua da, zorrotza, eta azken urteotako film gutxietxien zerrenda bat egin beharko banu, ziurrenik pelikula hau sartuko nuke. Bigarrena, errautsa da zuririk handiena. Emakume baten istorioa gizonen unibertsoan, Txinako triadetan zehazki. Bere belaunaldiko zinemagile txinatar onenak kontatua, Jasankek. Eta hirugarrena, beste pelikula bat, Dontzella, Park Chan-wook zinegile entzutetsu hau korearraren thriller psikologiko erotikoa, Korean girotua, 1930ko hamarkada kolonizazio japoniarraren garaian. Eta azkenik telesail bat, primeran plataforman topatuko duzuena, Breisik izenekoa. Trainspotting eta This is Englanderako proposamenak maite baituzu ikusi beharrekoa. Luxua iruditzait telesail ingeles hau euskeraz ikusteko aukera izatea. Lancashireen girotua, komedia beltza da, oso beltza, oso britainiarra, Biniren eta Dylanen bizitzari buruzkoa, beraien laguntasunari buruzkoa, bat ere arruntak ez diren lagunei buruzkoa. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Poesiarekin lotuta badugu berririk ez da, Mikel? Poesiarekin lotutako 100 jarduera baino gehiago izango ditugu poetak maiatzean jaialdiaren 12. edizioari esker. Hasiera ofiziala bihar bada ere, jaialdia gaurkoan abiatuko da sorkuntzari buruzko saioarekin. Jokonda Beli eta Peru Iparagirre bezalako olerkariak izango ditugu gure artean egun hauetan. Gasteizen ez ezik, jaialdia Arabako zenbait herri bisitatuko ditu ere, poesia herritarren artean zabaltzeko asmoarekin. Maiatzarekin, poesiak Gasteizko kaleak hartuko ditu poetak maiatzean jaialdiari esker. Inaugurazio ofiziala ostiralean izango bada ere, jaialdia ostegunean abiatuko da sorkuntza artistikoari buruzko tailerrarekin. Poesiarekin lotutako 100 jarduera baino gehiago izango ditugu Gasteizen ez ezik Arabako zenbait herrietan ere. Jaialdiaren 12. edizioa burutuko da aurten. Besteak beste, Jokonda Beli, Peru Iparagirre, Mario Obrero edota Mayrin Cruz Bernal bezalako izenekin. Errezitalak, tailerrak, erakusketak, mota guztietako ekitaldiak ekarriko ditu jaialdiak. Baita dantza ere, arteria, lakua dantza edota Gisela Akademien ikuskizunetaz gozatu ahal izango dugularik. Lorca izango da jaialdiaren beste protagonistetako bat. Pasion Begak Lorca sonoro ikuskizuna eskainiko du Gasteizko printzipal antzokian, eta Lorca para bebes ekimena ere burutuko da Ignacio Aldekoa kulturetxean. Gasteiztik kanpo ere, poetak maiatzean Arabako zenbait herrietara bidaiatuko du. Izarra, Amurrio, Zigoitia edo Dulantzin egongo da besteak beste, bertan ere errezitalak, solasaldiak eta aurrentzako ekimenekin. Poesia herritarrei gerturatzeko helburuarekin. Emakumeak esparru teknologikoan sartzea sustatzea du helburu Gladys sariak, 4. edizioa du aurtengoa. 40 urte arteko emakumeen ibilbidea saritu eta proiektzioa sustatzeko helburuarekin abian da Gladys sariaren 4. edizioa. Sari hau erreferente bilakatu da Euskal Ingurune digitalean lan egiten duten emakume gazteen aitortzan. Izan ere neska gazteak ibilbide teknologikoari ekitera animatzea du xede, horrela Euskal erreferente berriak sortuz. Hautagaitza irabazlea gainera 4.000 euroko dirusaria jasotzen du.
Olatzar Belaitzea HUko informatikako fakultateko berdintasun batzordeko kideak azaldu du sektorean emakumezko erreferente berria sortzaren garrantzia. Gladys Delestal sariak mundu digitalean diharduten eta oso profil desberdina duten 3 emakume saritu ditu orain arte eta ondorioz 3 erreferente berri ezagutarazi dituzte gizartean. Ni ziur nago 3 horiei esker ja egongo direla neskato batzuk irudikatzen dutena bere burua etorkizunean esparru digitalean, baina behar dugu oraindikan askoze gehiago izatea, ez? Hori ala aurkeztu berri den edizio honetan ahalik eta hautagaitza gehien jaso nahi dira. Ingurune digitalean lanean ari diren 40 urte arteko emakume horiek ezagutu nahi ditugu. Horretarako baldintza zeintzu diren, ingurune digitaleko edozein arlotan ari diren eta 2024an 40 urte gehien ez dituzten emakumezkoek parte hartu ahalko dute. Izena emateko epea 2024ko ekainaren 20 arte egongo da zabalik. Nork bere burua aurkez dezake sarira edo 3. batek proposa dezake hautagaia. Norbait proposatzeko nahikoa izango da hautagaiaren izena abizenak eta harremanetarako datuak ematea eta labur azaltzea hautagaiak Gladys sarira aurkeztaren arrazoia. Kasu bakoitzan dagokion inprimakia betez aurkeztu behar da www.gladysaria.es webgunean. Iazko edizioan baldintza guztiak betetzen zituzten 28 hautagaitza ebaluatu zituen epaimaiak, ordura arteko parte hartzerik altuena. Finean Euskal Herriko emakume informatikarien lan azpimarratu nahi da. Ezin diogu amaiera eman albistegiari atzoko eguna aipatu gabe, grebaren eta langile borrokaren balioak aldarrikatu zituzten atzo sindikatuek maiatzaren lehenean, milaka langile elkartu ziren Iruñean, Bilbon, Gasteizen, Donostian, Baionan eta Maulen egindako manifestazio eta ekitaldietan. Bide beretik gainera menderdia ospatu du LAB sindikatuak. Imanol Karrera, LAB Nafarroako kidearekin izan gara arratsaldean, berri eta elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu, asteburu ona pasa. Alternatiba, zaintza, enplegua eta ondasuna banatzea da. Eskatu, eskuzu, gure edasuna, mursuta bezarkada! Tumba gehiago sindikadak bat egin dugula gure kontzertamenarekin eta lortu dugula gure adostasunak amanduzunan jartzen. Izan ere, lantoki bakoitzean botere sindikala eraikitzen saiatzen garelako. Horrek adierazten duena da antolatzea, borrokatzea eta irabaztea. Ez izauta du ezer biderik. Maiatzaren lehenean, Iruñeko kaleetan sindikatu ezberdinak mobilizatu dira langile klasearen bizibaldintzan aldeko borroka eta aldarriaren alde. Naiz eta helburu berdinak izan, mobilizazioetan bakoitza bere aldetik ibili da. LAB sindikatua bere aldetik Ernairekin batera mobilizatu da. Ernaiko ane-alabak gazteen hitza hartu du. Eta gaurko egunak borroka eguna badirela azpimarratzea ezinbestekoa da, eta gazteok sindikalgintza berri baten lekukoa hartu eta gure garaipen berri propioak izan nahi ditugulako gaude gaur hemen. LAB sindikatuaren 50. urteurreneko ospakizuna batu zaie urteroko mobilizazioei eta aldarrikapenei. Hortaz, manifestazioa ez ezik, ekitaldi handi bat ere egin dute Iruñeko Anaitasuna kiroldegian. Garbiñe Aranburuk hartu zuen hitza besteen artean, nazioarteko gonbidatuak izanik ekitaldi nagusi horretan. Etxai bera daukagu, imperialismoa, kapitalismoa, geroz eta desberdintasun sozial handiagoak sortzen dituena, planeta suntsitzen duena eta munduan gerrak eragiten dituena. Gainera, sistemak berak sortzen duen ezinegonak, baliatzen ari da, fasismoa bere gorakadarako eta kezkaz bizitzen dugun fenomeno bat eta aurre egin behar zaion fenomeno bat da. ELA sindikatua beste alde batetik mobilizatu da, Bilbon beste manifestazio bat antolatuz.
Antolatu borrokatu irabazilelopean, Imanol Pascualek haien aldarrikapenak adierazi ditu. Beti gure lehendabiziko mezua izan nahi da Palestinaren herriarekiko elkartasuna eta salatzea Israelek aurrera egiten ari duen genozidioa. Ikuspuntu ekonomiko batetik, maiatzaren lehen hau ikusten ari dugu nola enpresek inoiz ez bezalako irabaziak lortzen ari dituztela, eta horren beste aldean ikusten ditugu nola langileen lan baldintzak gero eta okerragoak direla. Bukatzeko Esteilas, CGT, CNT, ESK eta Solidari elkarrekin manifestazioak egin dituzte. Hala ere, Palestinarekiko elkartasun mezuak, keinuak eta banderak presente izan dira mobilizazio guztietan. Maiatzaren bata, langilearen nazioarteko egun berezia izan ohi da sindikatuentzat. Bestalde, aurtengoa are bereziagoa izan da LAB sindikatuarentzat. Sindikatuaren 50. urteurreneko ospakizuna batu zaie urteroko mobilizazioei eta aldarrikapenei. Gaia hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Imanol Carrera, LAB Nafarroako bozeramailea. Ongi etorri, Imanol. Ongi etorri. 50. urteurrenaren arira, maiatzaren lehenean, Iruñean, manifestazio eta jaialdi nazionala antolatu zenuten atzo. Nola bizi zenuen bai manifestazioa eta baita geroko ekitaldia? Bueno, eguna ederra izan zen, ez? Nik uste dut agerian geratu zela aldarrikapenak egiteko momentua zela, maiatzaren lehena zela, baina aurten ere bazegoela aitzaki eta aukera sindikatuaren 50 urte horiek ospatzeko. Eta horretarako erabateko momentua izan genuen. Beraz, ederra izan zen alde horretatik, baina gero ere azpimarratu behar da egun borobila izan zela. Manifestazioak emandakoa ere momentu unkigarriak utzi zituen, nik azpimarratuko nuke gazteen momentua, egon zen momentu bat non gazte blokea Ernaitik antolatutako manifestazioa bat egin zuela labek antolatutakoarekin, eta horrek erakutsi zuen sindikalgintzak langileon borroka baduela, gazteen ekarpena eta etorkizunea. Ekitaldi politikoan agerian geratu zen ere laben ekarpena euskal sindikalismoan, horretarako ere aurrera begira hartzen dugun konpromisurako eta gero amaitzeko nazioarteko ordezkariek ere toke hunkigarri bat eman zioten ekitaldiari eta agerian utzi zuten ere langileon batasuna ezinbestekoa dela mundu mailan ditugun erronkei aurre egiteko. Beraz, nik azpimarratuko nuke askotan sindikalismoarekin lotzen ez dena, eta da anaitasuna kiroldegia emozioz beteriko kiroldegi bat izan zela, sindikalismoak ere emozioak mugitzen dituela eta ondorioz jendea, gure komunitatea unkituta eta emozionatuta atera zela. Nik uste dut hori da ere batzo lortu genuena eta nik behintzat horrekin geratzen naiz. Etorkizunari begira komunitate kohesionatu eta ilusionatu bat dugu eta hori ezinbestekoa da borrokarako. Emozioz beteriko eguna izan zen orduan eta gero gainera gazteak batzeko momentu hori ere oso polita izango zen, zalantzarik gabe. Eguraldiak asko lagundu ez zuen, ezta? Bestela ere, 100 pertsonen elkartu zinaten, langile borroka zabaltzen, irakur ziteken pankarta nagusi hartan. Langile borroka zabaltzen ari dela esango zenuke? Bai, nik uste dut, borrokak zabaldu egin behar direla, eta hori da ezinbestekoa. Eremu guztietan egin beharreko zerbait dela, ez? Orduan, LAB ez dugula soilik borrokatu edo konfrontatu behar sindikatu bezala. Nik uste dut langileon borroka klase ikuspegi batetik landu eta garatu behar dela, eta hori da hain zuzen ere labetik maiatzaren lehen honetan agerian utzi dugula. Ez badela momentu bat, hainbeste urteren ostean, langileon borrokan zabaltzeko, eta nik uste dut horretarako prest dagoela langileria, modu kolektiboan aritzeko, eta aurrera begira borrokak zabaltzen jarraitzeko. Konfrontatu beharrean, beste sindikatuekin bat egitera deitu duzue orduan beraz. Iparraldean esaterako beste sindikatuekin batera egin dituzen mobilizazioak, oraingoan bakoitza bere aldetik, esan daiteke agian datorren urtean beste panorama batean aurkitu gaitezkeela, ezta?
Bueno, nik uste dut Ipar Euskal Herrian hemen den egoera berria izan da bazterketa sindikala gainditu dugula. Eta hori laben ikuspegitik garaipen bat da, lortutako lorpen bat da, eta ondorioz maiatzaren lehen honetan, denok batuta egon gara. Beraz, honek noski beste eszenatoki batzuk erekitzen ditu, eta nik uste dut honi bere garrantzi politikoa eman behar diogula, balore handia dauka eta bazterketa sindikal atzean ustea ikaragarria. Denok dugu gogoan buruan aurreko urteko irudi horiek. Beraz, hori oso garrantzitsua da, eta guk esaten dugun bezala, sindikatuen arteko sinergiak bilatu behar direla, ez? Eta nik uste dut, eta nik hori esango nuke, egunero egiten dugula. Lantokietan egunero borroka sindikala garatzen ditugu, sindikatu ezberdinen artean, eta askotan, sindikalismoari leporatzen zaion hori, ez gaudela batuak, bakoitza bere kabuz ospatzen duela, hori egia da, bakoitza bere mobilizazioak antolatzen ditu, baina egunerokotasunean argi geratzen da sindikatuen arteko harremanak daudela, sinergiak daudela, eta hain zuzen ere guztion indarra ezinbestekoa dela enpresetan eta sektoretan garaipenak lortzeko. Beraz, labetik denok ezagutzen gaituzte eta pixka filosofia horrekin egiten dugu. Elkarlana sustatu behar da, ahalik eta lorpen gehien eskuratzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, gure filosofia eta egiteko modua. Bai, zuen egiteko moduarekin batera, internazionalismoari heldu dio zuarengoan ere, izan ere, pankartaren beste aldean, beste nazio batzotako sindikatuetako bozera mailak ere izan ziren, ezta, atzokoan? Bai, eta paper garrantzitsu eta protagonista bat izan zuten. Esan bezala, ekitaldia hunkigarria izan zen, eta nik esango nuke nazioarteko gonbidatuek eman ziutela, eman ziotela ekitaldeari emozio hori. Oso garrantzitsua da jakitea munduan zehar langileon borrokak zabalduak ditugula, herrialde askotan lorpenak eta garaipenak eskuratzen ditugula, eta askotan enpresen jarduera globala denean ere borroka sindikalak globalak izan behar dira. Eta askotan, eta hori Huerta de Peraltan ere ikusi genuen, herrialdeetatik egin dezakegun beste herrialdeetatik egin daiteken hori ekarpen handia egiten diola borroka sindikalari eta lortu daiteken garaipenari. Beraz hori sustatu beharreko zerbait dala, ez? Eta gero atxosalatu genuen Palestinaren egoera, ez? Palestinan ematen ari den sionismo eta Israel estatuaren aldetik ematen ari den genozidioa, ez? Eta egoera larri horren aurrean elkartasuna ezinbestekoa da. Internazionalismoa eta egin dezakegun guztia hala eskatu zigun palestinarre ordezkariak. Beraz, argi dago badugula internazionalismoa garatzeko aukera eta behar. Eta nik esango nuke 50 urte hauetan labek egin duela, eta horregatik atzo izan genuen gure artean izan genituen ordezkariak. Benetan, modu praktikoan garatu izan dugulako nazioarteko harreman horiek. Eta jendeak eskertu zuen, jendeak bat egin zuen ordezkari guztiekin, eta gero nik uste dut gure nazioarteko ordezkari horiek gonbidatuek eraman zutena izan zen Euskal Herriko langilaren samurtasuna, elkartasuna, eta etorkizuna. Zeberaiek esaten zigute zaindu beharreko gauza bat genuela anaitasuna kiroldegian eta zen hain zuzen ere gazteen presentzia. Beraz, denok elkarrekin egin dezakegu bide hau, eta zan bezala ezinbestekoa da ekonomia globalizatu honen aurrean ere ekintza sindikal batua izatea herrialde ezberdinen artean. Zabalkunde honekin lotuta, 50.000 afiliaturen langa igaro berri du sindikatuak, nola baloratzen duzu datu hau? Esan dugu, urte hurren honetara osasuntzu iritsi garela, eta askotan erabili dugu zuhaitzaren metafora esateko sustraiak sendo ditugula, enborra tinko eta darrak zabaltzen ari garela. Hori esaten dugunean, esaten dugu afiliazioari dagokionez zabaltzen ari garela, gero eta langile gehiago antolatzen direla laben,
eta ere esan daiteke ere kolektibo ezberdinetara iristen ari garela. Nafarroako landa eremuan botoetan ja lehenengo indarra gara, Riders, Globo, langile hauen artean ere presentzia sindikala dugu eta langileen aldetik babesa jasotzen dugu eta etxeko langileen sail sindikala dugu. Honekin esaten duguna da hori sindikatua hasi hasten ari dela, baina ez ginela horretarako jaio, beste zerbaitetarako jaio ginela, eta zen aldaketa sozialak eta politikoak termino sozialetan, eta ere gure herriaren askapen prozesuari dagokionez urratsak eman behar direla, eta alde horretatik oso ondo baloratzen dugu gauden momentu gozo hau, oso ongi gaude sindikatu bezala, baina esandakoa, gu tresna bat gara, tresna bat izan behar gara, horrela ulertu behar dugu sindikatua eta sindikalismoa, klase bezala konfrontatu behar da, eta ez sindikatu bezala, eta oso posi gaude eta ilusio handiarekin. Aldaketa garaietan gaude, aipatzekoak dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan izan berri diren hauteskundeak eta hauen emaitzak, baina era berean egungo testuinguruan Euskal zein nazioarteko langileok sindikalismoarekiko dugun beharraren erakusle ere agian bada, zifra hori lortu izana, Hau da, prekarietateak, testuinguru globalak eta etorkizunerako espektatiba ezak ere eragina izan dezaketela borrokara batzerako orduan, ezta? Lagun batek esaten didan moduan sindikalismoa existituko ez balitz sortu beharko genukela. Nik uste dut sindikalismoa ezinbestekoa dela egoera honetan, langileen artean dauden kezka eta behar nagusiak dira lan eta bizi baldintzak, etxe bizitza eta zerbitzu publikoak, eta eremu guzti horretan sindikalismoak badu zer esaterik. Eta guk hein handi batean ekarpena egin dezakegu aldaketak bultzatzeko eta politika publikoetan aldaketa sakonak izateko benetan bide emateko ditugun gehiengo sozialak dituen behar eta keskei. Hortaz, sindikalismoa oso beharrezkoa da eta oso garrantzitsua da, eta maiatzaren lehen honetan gazteen presentziarekin hori ikusi genuen. Ezinbestekoa da, lan egin behar dugu. Euskal Herrian izan ere ditugun indar korrelazioa ezberdina da, estatuarekin alderatzen baldin badugu, eta horrek ematen dizkigu aukerak termino sozialetan aurrera egiteko, esan bezala politika publikoetan, baina ere herri ikuspegi batetik, urratsak emateko eraldaketaren norabidean eta estatus politikoari dagokionez ere bai. Beraz, esan daiteke aldaketa horiek martxan daudela, eta labetik konpromisoa hartu genuen atxoko ekitaldi politikoan bide horretatik jarraitzeko. Eta nolabait esateko ere ziklo berri politiko hontan urratsa horiek emateko bustitzeko pres gaudela. Nik uste dut ezker independentismoak lortutako emaitzak ikaragarriak direla, frogatzen dituztela gehiengo sozialak aldarrikatzen dituela beste politika batzuk, beste norabide bat nolabait esateko, eta sindikalismotik ekarpen handia egin dezakegu horretan. Beraz, gu bide lagun izango gara aldaketa horiek bultzatzeko. Eta askotan esaten dugu, Ipar Euskal Herrian aldaketak eman dira, Nafarroan ere bai, baina nik esango nuke Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere aldaketa horiek ikusten ari garela, ziklo berri politiko hori martxan dagoela, eta hortikan aukerak daudela zalantzari gabe aurrera egiteko. Beraz, konpromiso horrekin eta determinazio eta ambizio horrekin heltzen diogu egoera berri honi. Aurrera begira, tresna bezala aurkeztu zarete beraz, internazionalismoa hitz egin dugu lehen, eta internazionalismoa ere hitz egin zenuten, labeko koordinatzaile Garbine Aramuruk Iruñeko Anaitasuna Paibioian hitz egin zuen atzo, Igor Arroiok ere hartu zuen hitza, eta banaketa hirukoitza proposatu zuen kapitalismoaren alternatiba gisa. Zertan datza banaketa hirukoitz honek?
Guk askotan aldaketak aldarrikatzen ditugu bestelako politiko publikoak eta jende askok, enpresariek eta instituzio galdetzen digute hori zertan datza, ez? Eta guk askotan esaten dugu lab ere ezberdina dela eta proposamenak eta alternatiba zehatzak ditugula eta jartzen ditugula mailaren gainean. Horien artean gure programa sozioekonomikoak jasotzen duen banaketa hirukoitza oso ulergarria dena eta oso beharrezkoa, ez? Guk ikusten dugu testuinguru honetan enplegua banatu behar dela. Eta enplegua banatzeko jardunaldia mugatu behar dela. Horren baitan 30 orduko lanastea aldarrikatzen dugu. Eta hori da gobernuei EAEn eta Nafarroan egin diegun proposamena hori garatzeko. Horretarako borondate politikoa egon behar da eta noski enpresarioen betoa gainditu behar da. Momentuz ez daude gobernurik interpelazio hori egiteko, baina hori izango zen lehenengo neurri bat. Bestalde esaten duguna da ondasuna ere banatu behar dela. Eta ara izan behar dugu herri honetan ondasuna langileok sortzen dugula. Berez, enpresariek konpromiso hartu behar dute, beraiek momentu honetan beregaratzen duten ondasun hori banatu behar dela langileon artean. Eta horretarako zer esaten dugu, neurri tributario justuak hartu behar direla, norabide batean hori banatzeko, eta esaten dugu kapital errentak langilei aplikatzen zaizkigun errent tratamendu berdin aplikatu behar dietela, errekargo bat ere izan behar dutela, eta sozietatean zergan ere urratsak eman behar direla 135 ezartzeko. Neurri tributarioak egon behar dira, eta gutxien soldataz ziurtatu behar dela Euskal Herrian. Guk esaten duguna da 1.400 eurokoa izan behar dela. Berez, hor dago beste proposamen batzuk, benetan eta modu praktikoan hartu daitezken neurri politikoak. Eta amaitzeko zaintza banatu behar da. Eta hau ezinbestekoa da. Momentu honetan emakumeek hartzen dute bere gain zaintza lanak, eta iritsi da momentua gizonok gure ardura asumitzeko eta zaintza lanak ere aurrera eramateko. Beraz ere, hau oso garrantzitsua. Aitortza ekonomikoa eta soziala eman behar zaio zaintzari, baina horrekin batera ere gizonok gure lana asumitu behar dugu eta gure kargak ere bai. Beraz, hori egiten baldin bada, esan dezakegu Euskal Herriko langileon lan eta bizi baldintzak hobekuntzak izango genituzkela. Horregatik determinazio eta bokazio horrekin jartzen ditugu neurri hauek mailaren gainean, azken finean pultso instituzionala ezinbestekoa baita aldaketa horiek burutzeko. Aldaketetarako proposamen hauekin agurtuko zaitugu, Imanol. Eskerrik asko, Imanol Karrera, Lab Nafarroako bozeramailea. Mila esker eta segi borrokan. Eskerrik asko zuei. Bidesarei begira, 8 Muskiz inguruan alde batetik Santanderrerako noranzkoan dagoen errepidea itxiko da, eta bestetik Arenako irtera ere moztuko da, maiatzaren 5-tik 8 gaueko 10-etatik goizeko 6 arte. Era berean, 8 Malmasintik Donostiara doan hegoaldeko tunela moztuko da astelenean, Ilak 6 eta iparraldeko tunela moztuko da Santanderrerako noranzkoa maiatzaren 8 eta 9 gaueko 10-etatik goizeko 6 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eusen. La Paris, zein izan zen edo gogoan edo entzun duzun azken iraultza ura? Bietnamgo gerrarekin bezalaxe, ikasleak kalera atera dira, egurra galanta jaso dute, baina badirudi amore emateko prest ez direla Ameriketako estatu batuetan, ez dugu ahaztuko Israelen babesle nagusia den horretan. Gertu, Kolonbiatik, bestelako adierazpenak maiatzaren lehenean gainera. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir.
como no vamos a dejar morir la Haze nolako garaiak badirudi, lehenago ez dela alakorik pasa, ala bai, sionismoa, eskuin muturra, ondoko azpian hartzea, eta ez da buliganaren nazioarteko eguna delako hau. Tira, Albert Pla, bat baina gehiago ikuste duen jota dagoela, baina asmatzen du, noiz esaten duen gauza bakoitza. Y esto es un mensaje que no tiene mensaje, solo que ya pasó, que podría pasar, que volverá a pasar, sí, ya. Sálvese quien pueda, sálvese quien pueda. Están cayendo bombas en Madrid. Ez da ez girorik falta eta istilu galantak erasoak ere jasan dituztelako Palestinarekin elkartasunez eta genozidioa geldiarazteko eskatuz, 100 ikasle atxilotu baitituzte azken orduotan eta poliziak gainera modu bortitzean ekin die euren aurka. Ustez, kontrolatu gabeko taldeak ere izan dira euren aurka jo dutenak eta azken orduotan ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, babestera jo duten herritarrak. Beraz, ikusten duzuen, enfrentamendua ez dela ez nolanahikoa Ameriketako Estatu Batuetan. Bien bitartean, Gazan ene bada, azenolako txikizioa, oraindik ere tenik ez duena, azken datuen arabera, Gazako hiritarren gehiengoa pobrezia muturrekoan bizirik segitzen dutenei buruzari gara. Kolonbiatik, lehen erentzun duzue, Petro jauna. No puede volver, no pueden llegar las épocas del genocidio, del exterminio de un pueblo entero ante nuestros ojos, ante nuestra pasividad. Si muere Palestina, muere la humanidad. Y no la vamos a dejar morir, como no vamos a dejar morir la humanidad. Acompañen, luchen. Colombia será de la paz. Colombia será de la justicia. Colombia será del pueblo trabajador. Colombia será una potencia mundial de la vida. Baten batek esango du, akaso Kolonbiarekin maitemindu ote garen, gauza da, sare sozialetan zer esan handia eman duela, eta ez bakarrik Telesur Amerika Latinako telebista kate nagusian, baita Al Jazeeran eta sare sozialetan ere. Honi buruz galdetuko dugu noski baietz, Zurine Rodriguez hor bestan da dugulako, zintzo. Eskerrik asko beste bain ere geurean izatagatik, Zurine. Kolonbiara goaz, besteak beste maiatzaren leheneko aldarrikapen garrantzitsuak izatearekin batera, eskuinaren oldarraldiaren, Palestinaren genozidioaren aurkako tira, azenolako adierazpen historikoak egin dituen presidenteak? Bai, justuki, nik uste bi gauza importante pasatu zirela atzo Kolonbian, batetik Kolonbiako presidente bat lidergoa eramantzun maiatzak bateko manifestazioan, eta hori zeresana izan nahi du, patronalarekin baino langileekin agertu zen Petro, eta nik uste hori oso importantea da, zenbakigu, Kolombia historikoki azken boladan neoliberalak izan diren presidenteak izan dituela, beraz, aldaketa bat bai esaguratzua da, Baina, gainera, Petroren adierazpenak oso esaguratuak izan ziren Palestinarekiko, argi eta garbi etzantzun, Kolonbiak eten egingo zituela, bere harremana Israelekin, justuki eta alaretzantzun, Israelek estatu genozida bat dalako, Ez da lehenengo aldi horrelako gauzak esaten dituena Petrok, baina ni bai uste dut, justu maiatzak batean esatea baduela bere simbolismoa, eta gainera, beste herrialdei mezu bat bidaltzen die, eta da, posiblea da, Israelekin harremanak etetea, Kolonbiak egin du, eta jarrera aktibo bat eduki behar da elkartasun horretan, Bakea, eta berak ala esan zuen, bakea ez da zaten, bakea egiten da, eta nik uste argi eta bargi Petrok ala
ikusi zuen gaina oso ondo dakite Kolonbian justuki, zer da indarkeria, zer da genozidio bat, bere momentuan, Union Patriotikaren kontrako izugarrizko anikilazio prozesu bat bizi izan zute, beraz oso ongi dakite zer dan praktika horiek, ez? Maiatzaren lehena Kolonbian, Ameriketan, mundu osoan zehar milaka lagunek kalera ateratzeko autu egin dute, eskubide sozialak, langileen eskubideak, soldaten igoera, jardunaren murrizketa, Euskal Herriak hor aniztasuna badu, ohiko moduan, bidasoaren alde batean zein bestean, akaso, ez dakit, 25, 30 hortxe kokatuko nuke, kolpez kolpetik, baina maiatzaren lehenari begira jarrita. Hego Euskal Herriari dagokionean behintzat, sindikatuak bereizita. Ipar Euskal Herrian batera ikusi ditugu ohitura badelako. Bereizita, bi sindikatu nagusiak direnak behintzat, hasteko eta behinela eta lab. Nola ikusi dituzu? Bueno, tamalez esperagarria zan batasun hori ez egotea, ez delako bakarrikan maiatzak bateko kontu bat, baizik eta estrategia kontu bat, ez? Baiela eta bailak, nik uste oso harreman momentu honetan tentzionatuta dutela eta maiatzak batean ikusi da